Ni txikitatik, nire etxean beti egon da gitarra bat, eta ni 7 urtekin hola baneukan gitarra bat. Eta egon batean igual 12 urtekin nituela, egun batean entzuten nengoen Kamararen disko bat, eta aipatu nuen baxu bat ez, eta esan nuen nire aitari, gotzen naiz. Hori zer da? Eta, esan zidan, hori da baxu bat. Eta hortikan hasi nintzen bideoak ikusten, eta aurkitu nuen Carles Benavent dela Paco Luciaren baxu jolea. Eta hortikan aurrera, hasi nintzen bideoak ikusten, eta, hola hasi nintzen. Gero 16 urtekin esan nien egiteari baxu bat erosteko, eta hasi nintzen bideoak ikusten eta etxean jotzen. Eta, hortikan aurrera, Joni ezagutu nuen, lehendabiziko soinak baino lehen bezetalde batekin jotzen nuen, dela nire kuñata. Eta berekin hasi nintzen, gero Joni ezagutu nuen, eta, hortikan aurrera, soinaki sartu nintzen, eta orain arte. Egia esan flamenkoan, baxuak ez da oso importantea, gitarra bezala edo kajoia bezala. Baina, ni beti saiatzen naiz hor egoten gitarraren atzekaldean, ez, pixka bat, eta egiten base bat, eta uste hola da baxua flamenkoan, ez. Ni beti izan naiz, lehendabiziko taldean jotzen dutunean, beraiek musika da oso antzekoa Gypsykinekoa. Orduan, entzun dut Gypsykinen abestiak, eta gutxi gara kopiatu egin dut holako lineak, holako soinuak, eta hola. Gero, sonakeekin, beti gure referenteak izan da Ketama, Barrabil al Sur, etatik ez, eta gero, Euskalduna artik, Mikel Laboa, Benito Lertxundi, baina soinua flamenkoan, beti eraman dit Ketamaren edo Barrabil al Suren soinuari. Guk ez gira saiatzen gauza ez naturala egiten. Gu beti egiten duena da gure naturala, ez? Guk euskalduna gara, euskera da gure hizkuntza, baina gure musika flamenkoa da. Orduan egiten du flamenkoa euskeraz. Daude musika palo batzuk igual rumba batean, edo uleria batean, errexagoa da. Baina adibidez, sigiria batean, edo sorea batean, horrea baxua sartzea zaigoa da. Gainera, gu sonakeekin dago David Escudero, dela gitarrista oso on bat, eta egiten gauzak oso zailak. Eta hor berekin egotea, pixkaz, omartzea hor berekin, baina ez nazten. Orduan omartzea hor pixkat margean, ez? Egia esan, oso ondo onartu dute jendea. Bi aldetik, ez besterik. Euskaldun jendeatik oso ondo, eta flamenko jendearetik oso ondo. Jungea Madrilea edo hola, eta euskeraz abestu dugu, eta jendea oso ondo onartu dute. Hemen eta Madrilen, adibidez. Musikan ez dagoela fronterik, musika eta edozein gauzetan fusioia egin alda, eta gainera errespetu handiarekin eta gauzak ondo egiten, ez? Eta guk segurazki segituko gara gurea egiten, dala hori, gure flamenkoa, gure hizkuntzan egitea.